Musika zuzenean telebista saioa Zumaira etorri da gaurkoan. Itzurungo hondartzan egin dugu hitzordua Jon Maiarekin, argitaratu berri duen Kantu bat gara liburu diskoaren aitzakipean. Gaur, gurean, Kantu bat gara. Heldu gerritik helduta guazenegan, ta ez gelditu zerua bukatu arte. Etorkizuna nahi duzuna zugan dago, zer falta zaizu esaidazu zer. Egin ezazu egin behar dezuna, negu gorriak ekere alazioen. Askatasuna maitasuna zugan daude, ez utzi inorri lapurtzen ezer. Hau Baion, Haupa, gaixo. mena elkartu gara, Kantu bat gara liburu diskoaren argitalpena aitzaki, eta aitzaki hartuta ere 30 urte direla, zuen lehen letrak idatzi zirela neu gorriaken gure jarrera diskorako. Hortik aurrera esan daiteke, hasi zela dena, ez? Bai, hor guk esaten dugu Fermin Muguruzaren sukaldian hasi zala, Irunera, trenez, nola joan nintzen Zumaitik. Eta han idatzen ditun lehenengo kanta gure jarrera disko hartan, berak egitezun gai jartzaile lana, esango genuke, oso garbi zeukan zeri buruz nahizun izatia kantu haiek. Eta nik bertxotan, gehienak bertxotan egin ditun, 8ko txikiak, 10ko handiren bat, 10ko txikian ebai. Ze, karo, jendeak entzuten ditu, baina igual ez dakizu bertsua direla, ez da? Baina bai, berak bertxoekin nahi zituen egin. Rimagatik, metrikagatik, raperako, hip-hoperako, ona zirelako bertsoaren egitura horiek, ez da? Eta horre zabaldu zizkidan pixka bat ateak letragile moduan aritzeko, ze, bueno, hortik aurrera zizidan deiak eta holako hain talde referentziala negu horria bezalako talde batekin lan egitearen ondorio pentsatzen dut ere bai izango zela, ez da. Eta denak, horietako asko behintza bildu dituzu Kantu bat gara liburu disko honetan. Zure kasuan nola sortu izan dituzu letrak batzuk imaginatzen dut, melodia batetik abiatuta, bestetik paper zuri baten aurrean? Bueno, bitatik izan da, ez da. Batzuk eskatu izan didate letra bialtzeko, eta hortik beraiek letra inspiratuak sortzen dute musika. Eta beste batzuk musika bialtzen dizute, eta hori da behar bada bai, arruntena. Eta kantatzen dute, esan dezagun ezer esan gabe, normalian, ez da? Batzutan zinglesez esaten dan hori, eta bokalizatu eta gero guk egin behar duguna da hitzez bete eta istorio bat kontatu, ez da? Azkenean elkarlan bat da beti, eta bueno, kantu bat idazterakoan musika pasatzen badizute, niretzat bederen musika bada helduleku bat, liburuan bertan kontatzen dut, nola ikusten dudan melodia bide bat bezala, ezta? Eta bide hortan ze paisaje dagoen, ze burutazio sortzen diren, zer ikusten dudan, zer gertatzen den, nik idazten dut. Baina bidea egina dago, melodiak ematen dit. Eta bide horrek sugeritzen dizkidan hitzak, gertakizunak, espresio moldeak, oihua, edo xuxurla, edo galdera, edo suspensea, edo bukatu gabeko hausnarketa bat, edo zintzil ikusten duzun esaldi bat, edo nun rimatu ze zatitan, hori da nik egiten dudana, ezta? Musika interpretatu, nire erara, alik eta enpastatuen egon daitezen musika hori eta nik kontatzen dudana. Azul
Eta egun beste bat lortu baino, nahiago dudala eskadezan, nahiago eskadezan. Oean zaren lanik ez dakit zer, zurekin ez banoa ni ez naizela ezer, hor dauzkat lagunak piztikutuna. Horren dela 30 urte hasi zinen kantuak idazten, gaur egun ere jarraitzen duzu, imaginatzen dut ere garapen bat egondala zure idazteko eran, beste bide batzuk, o beste lanildo batzuk eranduko zenitula denbora tarte honetan. Esan daiteke hala ere badagola Jon Maiaren etiketa bat, o Jon Maia azaltzen duen estilo bat zure idazkeran? Pentsatu nahi dut baietz, baina niri ez zait erresa egiten hori nabaritzen. Esan izan didate, nik hain intuitiboki egiten ditut, ez daukat sistematizatua. Uste badaukadala estilo bat edo era bat, nire hizkuntza ez da hizkuntza komplikatu bat, ez da oso lexiko esango genuke errebuskatua edo, ez ditut oso tolestura komplikatu egiten esaldietan eta bar. Gustatzen zait, lehenengo entzunalditik ja iristea, entzuten duen horrengana, gustatzen zait ahalik eta jende gehienak gozatzea, ulertzea, esaten dudana. Ez dut idazten niretzat, oso konstientea naiz idazten dudala lehendabizi enkargatu diganarentzat, ze nik beti enkargu zein ditut letrak. Eta beraz, bera eroso eta gustora sentitu dadin idazten dut. Zen nik idatzia izan behar du, baina berak defenditu behar du. Eta defenditzeko sentitu egin behar du. Pixka berea baliz bezala ere bai, ezta? Publikoarentzat idazten dut ere bai, entzuleentzat idazten dut. Nahi dut beti ulertzea esaten dudana eta gustatzea ere bai, ezta? Zergatik ez. Ez dut uste letragintza dani genero literario bat bakarrik. Ez da poema bat idaztea. Badaude kantu asko eta oso ederrak, poema musikatua direnak, ezta? Poema bat gustatu eta musikatu egiten dute, taldeek edo abeslariek. Nire kasuan denak enkarguz egina dira, nik ez dauka poemari publikatua. Denak egin ditute kantu izateko. Eta orduan baldintzatua nago sorreratik. Idazten dut jakinik askotan zen musika izango duen eta beti nor kantatuko duen. Orduan, horregatik ez da literatura hutsa, uste dut musika eta abeslaria funtsezko parte direla letragintzaren emaitza horretan ere. Ezin da ulertu letra hori musikari gabe. Jon, aipatu duzu kantuai enkarguz egiten duzula normalean, bada momentu bat, zuk zure banda propioa sortzen duzula, Karidadeko benta, gero Ezurbeltzak etorriko da ja gertuago denboran. Kantatzeko zure letrak ere erabiltzen dituzu, imaginatzen dut, planteamendua ezberdin izango da ja zuretzako, zure letra bat eta zure taldearentzako, ez? Bai, zuretzat idaztea, ezberdina da. Azkenean zure buruarekin konforme gelditzen zeran puntuan bukatzen da lan hori. Eta zuk aukeratzen duzu zure taldearen, zure kantuen ideologia, estetika literarioa ere, ezta? Niri gustatzen zait personalki humorea sartzea, nire kantu propiotan, niretzat idazten dudanean, askoz humore gehiago dago besteentzat idazten dudanean baino. Humorea ez da asko erabiltzen euskal musikan esango nuke. Eta bai, norberarentzat idaztea desberdina da bai. Norbera defenditu behar du eta behar bada buruari ikusten diot gehiago egan egiten eta nire erreferentzia personalen eta influentzia personalen eragin gehiago somatzen dut ere bai. Niri gustatzen zaizkit Javier Crae, Franco Battiato eta horako bitxikeriak, ez da? Xabier Lete eta ere bai, eta hori gehiago nabaritzen dut nire kantuetan bestei egiten dizkiedanetan baino.
erabat bada zaratak 14, butiko intxaurra gerturatuta lau, gure herrian berriz 34, probatu ez duenak ez dakiz zer den hau, probatu ez duenak ez dakiz zer den hau, gora herria, hey. Ez da rindartxuak ezin dira ito gure lepoan soka, ez dago betiko barregin gogotik, neskata mutiko, kantatzen duen herri bat ez da inoiz hilko, kantatzen duen herri bat ez da inoiz hilko, gora herria, gora herria, Esan genezake Jon, zure musika bidea, hitzak egiteko bidea biatu zela ez dakit rap batekin, baina rap rock giro horietan, gerora landu izan dituzu folka, musika akustikoa, klasikoa ere esan daiteke, popa, eta azkenik trapa ere landu izan duzu. Rapetik trapera egin duzu bidei bat esan daiteke, ez? Garaian tendentzia zena, gaur egun tendentzia denara. Bueno, iritsi gera behintzat garai hontara, ez da? Eta hori da nik esaten dudana, asko gustatzen zaidana edo garrantzia handia ematen dio dana, ez da? Garai batean resistentzi bat izaten genuen musika mota berriekiko, ez da? Eta horra asko sartzen dira aurre iritziak eta holako gauzak, ez da? Klitxeak eta reggaetoi hasi zenean, ez da, inbazio kultural bat bezala sentitzen zen gure tabernetan hori entzutea, gero gure musika duen erreferentzialtasun faltak ere eragiten digu, jarrera hauetan ere bai, ez da. Gerora liburuan bertan esaten dut, bukatu dut kainakairi letrak idazten ere bai, ez da. Karidadeko bentan belaunaldia kantuan, zatoz gurekin eta dantzatu reggaeton esaten dut burla bezala, eta gero reggaetoi edo traparentzat idazten ere bukatu dut, ezta? Eta hori esan nahi dut, identitatea biziri dagoen zerbait da. Etengabe mugimenduan eta eraldaketak prozesu konstante batean dago edo egon behar du behintzat ez badegu fosil bat izan nahi, ezta? Eta gustatuko zaigu edo ez zaigu gustatuko, sortzen den berri horrek daukan jarrera aurrekoarekiko, guk ere hil genuen aita, ez da gurea egiteko. Eta rock radikalak ere aurrekoa hil zuen, baina azkenean dana da elkarren segida bat, ez da? Eta eskerrak etengabe eraldatzen ari garen eta egokitzen, eta oraingo musika motetan ere gure hizkuntzak presentzia baduen, eta euskal hiztunek parte hartzen duten kontzertu horietan, eta iristen geran euskaldundutako eremu eta biztanleria berrietara eta paisaia urbano berrietara eta barre ere bai, ez da, eskerrak. Bestela hemengo haitzetako, flixetako fosil bat gehiago izango ginake. Horiola da. Kantu bat gara, hau da gaurko aitzakia zurekin hemen elkartzeko, eta funtsean liburu mardul bat, letra pila bat, zuk egindakoak, ilustrazioak, zure testuak ere, beste batzuen testuak, benetan lan dotorea. Oso pozik nago lan honekin, lan luzea izan da eta landua, ia 2 urteko lana izan da. Hau egiteko gogoan neukan, oso urra handiak ziren eta iritsi naiz egitera, ez da? Kasu honetan gainera niretzat salto bat bezala da, zen nire izenean da eta ez talde izenean, ez da? Nire lan musikalak talde bezala egin ditut, baina oraingoan nire izenean hasiko naiz. Kolaboratzaile asko daude, bai liburuan, Maite Mutuberria ilustratzailea, bere ilustrazioa zoragarri hoiekin, nortasun handia ematen diotena, azala zer esanik ez, esaldi hori borobila eta gero irudi simple baina indartsu hori. Eta gero diskoan kolaboratzaile asko eta lan handiak izan dira, zuzenekoa prestatzea, diskoa lantzea ere bai, horregatik pozik nago bai emaitzarekin. Gero sartuko gara diskoan, baina liburuaren hitzaurrea Xabier Amuriza, beste letragile ezaguna eta handia. Xabier Amuriza
da historia bizia, ezta? Historiako izen handietako bat, euskal kulturan, euskararen historian ere bai, bertsolaritzaren historian zer esanik ez, iraultzaile bat eta berritzaile bat, eta egia esan da, niretzat ohore bada, bere parte hartzea bai hitzaurrean eta bai kantatzen ere. Eta aurten 80 urte egin ditu, pentsa, eta bere jarrera sortzailea, ekintzailea, omenalditxo bat ere bada berari, gonbidapen hau eta berak nola onartu zuen bere betiko entusiasmoarekin eta bai. Letragilea Euskal Herrian euskaraz, mendian gora aritza eta Oskorriren hainbat kantu mitiko, Tapia eta Leturia, Ilan eta Nijai eta euskalo zenbat kantu eder, Imanolenak, Xabier Amuriza, ezta? Kantuan nondi sortu daitezken eta zertan inspiratu daitezken, ez dakit ze sueten izango zen eta gehi emandako sueten bat, baina ura ere etzen ondo atera eta berriz ere betikora itzuli ginen, ezta? Eta, gatazka urte ilunak eta ez dakit hemendik otenen bilen edo, baina hor goian dagoen zuhaitza txiki horrekin geratu zen nire arreta, iltzatua, bera dagoen bezala, amildegi muturrean, eta pentsatu nuen Euskal Herriaren metafora bat izan zitekela zuhaitz txiki hori, itsasoaren aurrean, itsaso mugagabe horren aurrean, eta hainbeste urtean, Enbata eta Galerna eraso guztiei aurre eginez, txikia, baina sustraiak sendo eta gogor loturik amildegiaren ertzean eta adarrak zintzilik, ezta? Amildegi ertzean zintzilik. Eta hortan inspiratua idatzi nuen Itsasoari begira izeneko bertso sorta, irakurriko dut bigarren bertsoa zuhaitzari aipamen egiten diona. Gure zuhaitza landatu dugu, amildegi muturrean. Adarrak dauzka ertzetik aruntz, sustraiak berriz lurrean. Bihotz esteak estu helduaz, esku baten ahurrean. Bertso berriak jartzera noa, bere indar laburrean. Nola malko bat isuritzen den, itsasoaren aurrean. Imaginatzen dut aukeraketa ez dela erresa izan, eta batez ere aipatu behar delako ez direla kantuak bere bertsio originalean, baizetak gaur egun zure musikariekin indako moldaketa batzuk. Bai, batez ere musikariek, ezta? Nik egin dudana izan da musikaria hautatu eta norekin nahi nuen abentura hau egin. Eta nahiko garbi neukan, ze formato nahi nuen. Peio Ramirez niretzat da Euskal Herriko musikari handienetako bat. Bere disko instrumentalak, haize oihalak eta, iruditzen zaizkit maisulanak eta nire bizitzan bide lagun ditudan melodia dira, ezta? Eta Gorka Hermosa berriz, Lorca Lauaxeta antzez lanean elkarrekin egiten genuen, ni antzezle eta bera musikari, eta horre ezagutu genuen elkar, eta hortik sortu zen Hezur Beltzak taldea, eta, mundu mailan dabilen soinu jolea da, instrumento hori berritzen ari den figura printzipala da kasik munduan, eta izugarrizko maila duten musikaria dira. Gero Nacho Soto, Idoia Zurmendirekin dabilen, bera pianista, bera da gazteena. Eta oso garbi neukan olako formato nahi nuela, zen akordeoia, txeloa eta pianoak nortasun berezi bat ematen diote kantu guztiei, ezta? Azten naiz kantu horien jatorrizko formato ohikoenarekin, azten naiz lehia batean seguru galduko dudala gainera, ezta?
ezin naiz hasi Neugorriakekin lehiatzen bersio berri batean, edo Kenzazpirekin, edo Anarirekin, ez da? Asko hobeto nuen aldendu erabat, beste uniberso sonoro batera eraman dena, eta nortasun propio batekin berreraiki eta berjaiotzea kantu horiek. Ezin naiz gustora egon erronka hortatik atera den emaitzarekin. Uste dut bersio asko geratzeko etorri diren kantua direla. Hori esan behar nun, zure kantuak, zuk zeuk kantatuak ez? Gero laguntza ere izan duzu, orain aipatuko ditugu ze laguntza ere izan dituzu ahotsetan, baina zure ahotse frontean. Bai, nire ahotsa hor dago registro askotan gainera, ez da berdinak kantatzea Moistasuz musutxuek, edo Pauso bat, Soziedad Alkoholikarena, ez da? Eta bueno, nahiko kamaleoniko ibili behar izan dut, baina bai, nire ahotsa guztietan dago, eta gero zuk esan dezun bezala, beste Euskal Herriko ahots ikonikoak diren askorekin kantatzeko suertea izan dut. Besteak beste, hemen aipatuko ditut, Gari, Asier Etxendia, Mikel Urdangarin, Eire Maia Manterola, Juan S.A., Xabiera Muriza, Pirritx, Antxon Latxa eta Aire Azpak. Egon dira disko honetan, beste hainbat egon zitekeen bezala, izan daiteke oso representazio polita euskal musikaren abanikoarena, ez? Bai, nik esaten dut hor dagoela niri gustatzen zaidan Euskal Herria, ez da? Urepelgo aire aizpetatik, Madrilen bizidan Asier Etxeandi araino, dagon ez bakarrik ahots eta registro abaniko guztia, baizik mundu ikuskerak ere bai, ez da? Oso eskerronekoa sentitzen naiz, horako jendeak parte hartu nahi izan duelako nire diskoan, ez da? Batzu lagunak ere badira, Asier bera, edo Gari bera, edo Mikel Urdangarin bera, edo ez da? Baina Anton Latxak nik 15 urten euskanean nire amaren etxeko logelan magnetofoian jartzen duen Oskorriren zinta erosi berri, Infraganti diskoa, edo Alemanian euskaraz diskoa, eta bilatzen duen Anton Latxa kantatzen zuen kanta, ez da? Eta hasten zenean, ihildu zaigu eguna, larre ondoan asuna. Eta pentsatzea, orain ahots horrek nik idatzitako zerbait kantatzen dula, ez da? Berdinak gertatzen zait Garirekin, Ferminekin edo Benito Lertxundirekin. Zeinek esango zion 14-15 urteko Jon Maiari berak entzute zituen abeslari horiek, talde horiek Ertzaina, Kortatu, Benito, noizbait berak idatzitako zerbait kantatuko zutela. Niretzat hori da amets bat, betetzea, da bizitzaren opari bat, oraindik beraiekin egoten naizenean urduri jartzen naiz. Jon Maia ume hartara bueltatzen naiz beraien aurrean. Nire idoloak bezala dira eta haiekin lan egin ahal izatea, ez dakit nola eskertu ere. Kantu bat gara. Agian egun batez jegiko dira hasten ziren Matalazen azken hitzak. Gure izaitearen destino krudelan eraman gintuzten agian Zugarramurditik, baga, biga, iga, laga, boga, sega, agian Zarauztik, iki milikiliklik. Urepeleko Artzainari nonagoka ari ginela errezizkiguten titipuntak, eta ipurtzuloak burdinez lertu zizkiguten, ez dira betiko garaionenak oihukatzen genuela. Eta diskoa izten, epilogoa bezala, kantu bat gara, Donostiko Belodromoan kantatu zenuen letra segida mundial hori ere mugarri bat igual zure kantu gintzan, o zure letra gintzan, o behintzat bombazo bat izan zen, ez? Bombazo bat izan zen, bai nik ez nuke aurre ikusiko. Idatzi nuen bezperan eta goiz hartan. Zemarroi bazan, audientzia nazionala, ekitaldi horri begira, dana lupaz, ez da, polizia, presio handia zegoen, eta eskatu zidatenea zerbait egingo nun, nik nahi nuena da. Baneukan poema bat ari hortatik hasia, kantuen zatiekin hasitakoa. Eta segitu nun idea hortatik, kantuen zatiekin idazten, inspiratu egin nintzen,
Eta batzutan gertatzen zaian bezala, brirra, egin duen goiti bera. Eta gero etorri zena izugarria izan zen. Liburua kalean da, eta aurki hasiko zara zuzeneko emanaldiekin, kantu bat gara plazaratu behar duzu hainbat areto eta antzokietan, eta lehen geldigunea abendurako 29an Donostiko Victor Eugenian. Bai, ja iritsi da, oso urruti ikusten nituen, egun hauek, orain dela 2 urte, baita liburua idazten hasi nintzenean, konfinamentuan, bai grabatzen ari ginenean abuztuan, baina ia iritsi da. Uste dut herri honen existentzia kantu batean laburbildu leikela, ezta? Eta hori auspotzeko gogoz nago. Eta nahi dut kontzerto bat baino gehiago izatea, nahi dut beste zerbait izatea. Eta saiatuko naiz hala izan dadin. Eta bueno, Victoria Eugenian eta Arriagan handia dira, plaza ederra dira eta hor gonbidatuak egongo dira. Eta nahi dut jendeak handik gertatzen denean, kontzertutik gertatzen denean sentitu dezala evento berezi batean egon dela, ezta? Hori da nire asmoa eta hori da kantu bat gararen espiritua. Gugaz gaindi dagoen zerbaiten parte gerala, atzeti datorrena eta gure ondoren ere jarraituko duena. Ederra Jon, eta bitartean imaginatzen dut, burua oraindik borborka ideia berriekin, letra berriekin, errima berriekin, oraindik ere asko geratzen dela egiteko, ez? Nik hau kasi hasiera bat bezala sentitzen dut. Orain esan dudan bezala nire izenarekin hasten naiz, eta sentitzen dut ibilbide berri baten hasiera bezala, ezta? Ni behar ditut erronkak, gauza berriak egitea, pantailak pasatzen joatea, estadio berrietara iristea, ezta? Hori sentitu beharra daukat, evoluzionatzen eta hori nire barruan dagoen impulso bada ezin dudana geratu eta bai, espero dut hemendik aurrera gauza eder asko egitea. Zorionez bizitzak aukera ematen dit orain. Ez dut azten 11-12 urterekin gazteleraz pentsatzen zuen mutiko bat nintzela, hizkuntza muga handiekin eta konplejo identitario desenterekin, baina sentitzen den ere bidea etengabe mugak gainditzen joatea dela. Eta hori nahi diot beti jendeari transmititu ere bai, ezta? Eta nik ez dut esaten ez dagoenik ezinezkorik, segurazki badaude gauza ezinezkoak, baina ez dadila izan behintzat saiatu ez ginelako. Jon, gozatu ditugu zure kantak, azken 30 urte hauetan, gozatu dugu liburu irakurtzen, disko berria entzuten, moldaketa berriak entzuten, orain zuzenekoetan gozatzea besteik ez da falta, bertan ikusten gara zuzeneko emanaldi horietan. Eskerrik asko, Jon. Zuei. Izan garelako oraindik